Asteburu honetan ez da etxean arimari geratuko. Gau beltza, perretzikoak eta mendia protagonista izango ditugu. Laudion, Faktorian gazte jaia, Lamusa parkean gau beltza eta tabernetan kriston giroa. Urduñako alondegian beldurrezko pasabidea. Aretako kulturretzean tailerrak, diskotxantza eta askoz gehiago. Okondon txokolatea eta DJ-a. Arrankudiaga Zoion Uribarriko arimen gaua duzue eta Artzinegako museoan ere ospatuko da. Ostiralean kontzertuak Zoioko tabernan Naiara Trifol eta Orbeko etxean Mediterraneoko Bitalde eta Galdakaoko beste bat. Larun batean Urduña onjotan jardunaldi mikologikoak. Laudioko kasinoan kuku antzerkia. Amurrioko gaztetxean zeramika tailerra, Amurrioko antzokian El Triunfo antzerkia, eta Garrastatxuko txosnan 3 kontzertu. Igandean, 38. Gorobel mendi ibilaldi ospetsua. Artzinegan, lehenengo mikologi pintxo lehiaketa. Arrankudiaga Zoion erabakiaren bidean ekitaldia, eta Orbeko etxean Bermut Zarata sesion. Txanduli manduli eguzki argi zein arratzilun, gozatu aiaraldeaz lagun!